Egun on denoi. Gure ikastetxea Ulibarri programaren barruan dago, hots hizkuntza normalkuntzarako lan egiten du. Jakin ezazue, ingurune soziolinguistiko desberdineko ikasleak ditugula. Badira, familian euskara erabiltzen dutenak, eta baita ingurune ia erabat erdalduna dutenak. Azken hauentzako zaila egin alzaie, debeatze amaitzean legeak zehazten duena lortzea, hau da, bi hizkuntzetan ahoz zein idatziz komunikatzeko gaitasuna guztiz garatuta izatea. Bereziki ahozkotasunean dute ahulezia. Hori dela eta ildo hori indartu behar dugu bereziki. Nola? Ba, eredu izan da. Alden guztietan euskara erabilita. Euskara ulertzen dutenekin euskeraz. Hau da, irakasle, idazkari, atezain, eguerdiko monitore, ikasle, ikasle torri berriekin salbu, hainbat guraso, ornitzaile, instituzioetako langilekin, euskeraz, ulermena ziurtatuta badago, naiz eta alduek erderaz erantzun, guk euskerari eutzi behar diogu. Bigarren neurria. Ikasleek euskera erabildezaten bitarteko jarrita gure jardueretan. Ahozkotasuna bilatuz. Gurekin, aurkezpenetan, lan kooperatiboetan, komunikazioa euskaraz izan dadila. Berau, baloratuz ebaluazioan eta programazioetan txertatuz. Honekin lotuta badira hiru helburu zehatz 2018-2022 proiektuan ageri direnak. Lehenengo ebaluaketan ziurtatu al izango genukena, honela dino. Ikasleek irakasleoi euskeraz erantzutea eta irakasleen ganaz euskeraz zuzentzea, gelan zen gelatei kanpo. Bigarren helburua. Bigarren ebaluaketan agian ziurtatu al izango genukena. Ikasleen artean euskeraz egitea gelan taldeka daudenean, eta irakaslea elkarrizketaren parte denean. Eta hirugarren helburua, kurtsoa amaitu orduko lortu beharko genukena, honelakoa izango zan. Ikasleen artean, euskeraz egitea gelan, taldeka daudenean, baita irakaslea taldetik kanpo dagoenean ere. Eta guzti hau lortzeko, elkarlana behar da. Premiazkoa da koherentzia. Denok, edonon eta beti, euskaraz aritzea. Eustea euskarari. Euskara batzordean geu lagundu eta bideratzeko prest gaude. Etorri gugana inongo problema barik. Eskerrik asko eta eutzi goiari.